Bedenkatua zu Virginia Gandhi jaio den Jesus horri aintzabeti Aita eta espiritu hori aintzaberdin alabedi Zenideok, Jainkoak bere semea bidali du, emakumeagandik eta legepean jaioa. Gu legetik askatu eta seme egiteko. Gorespen eta gurtza beti emakumeagandik jaio denari. Mariagandik eman digu Jainkoak bere semea. Eta haren bera dugu gure jaun eta salbatzailea. Zenideok, 9. egunak, Mariaren ondoan eman nahi ditu azken uneak. Bihar, dakizuenez, Mariaren jaiotza ospatzen dugu festa ederrean. Esperantza ikasteko ariketan abiatu ginen atzo, doainaren aurrean pobre plantatuz. Esperantza ikasteko beste baldintza bat aipatu dugu gaur. Esperantzaren lana geure barrutik hasi behar dugu. Gure fede bizitza berritu nahi izatekotan, geure barrura sartu behar dugu, berrikuntza ez baita kanpotik etorriko. Mariak nolako lan ederra burutu zuen bere bihotzean, jaunaren misterioak barruan gogo emanez. Nazareteko sukalde txiki eta pobrean, barne lan handia egin zuen Mariak. Kanta dezagun guk ere jaunaren edertasuna. Agero ama onetxia osasunaren iturria Eskerra zuri jauna nere aurka zeunden haserre baina joan da zure haserrea zapozez nauzu bete. Aranaikoan ere salbatzaile, badugu zerotenak ez naiz beldur. Jauna baidan ere indarretak hemen, bera izan da nere salbamen. Aterako dituzuen urako zera, salbamenaren ikurrietan. Egun hartan hau esango duzue, eskerra jaunari haren izena oio egizue. Ezaguterazi herrienak haren eginen bikainak, iragar ezazue haren izen garaiak. Kanta jaunari egin bai ditu aipatzekoak, ezagutu bezatea ulur bira osoak.
Aintzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizaldietan, amen. Agero ama onesia, osasunaren itorria. Jainkoak zaitu, Ama Maria, berenkatu, Eta zugandi, kunkartu dugu, bizti fruitu. erruki bekigu jainkoa, berenka gaizala. Ager dezaigula aurpegi alaia. Ezagutu dezaten lurrean zure bidea, herri guztietan zugandiko salvajena. Ene jainko ospa zaizate herriek, ospa zaizate herri guztiek. Oso bintez kantari atzerria, zuzen bidez baitaran azur izagia. Zintzo bai dituzu gidatzen herriak, eta zaintzen lurrean atzerriak. Ere jainko ospa zaitzate herriek, ospa zaitzate herri guztiek. Lurrak bere usta eman du, jainkoak gure jainkoak berenkatzen gaitu. Jainkoak berenka gaitzala, lur bazter guztiek beldur diotena. Aintzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizaldietan, amen. Goa zaitu, Ama Maria, berenkatu, eta zugandik gokatu dugu bizi fruitu. San Lukasen evangeliotik. Aingeruak esan zion Mariari, ez beldurtu Maria, jainkoa gogoko zaitu. Ara aurdun gertatuko zera, semea izango duzu, eta Jesus ipiniko diozu izena. Mariak esan zion aingeruari, baina nola gerta daiteke hori ez bainaiz gizon batekin bizi. Aingeruak erantzun zion, Espiritu Santua etorriko da zuregana eta goigoikoaren indarrak odeiak bezala estaliko zaitu. Horregatik, zuregandik jaioko dena santua izango da eta jangoikoaren seme deituko diote. Orduan esan zuen Mariak, hona hemen jaunaren mirabea.
gerta bekitzuk esan bezala. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Pobre izan behar da, esperantza ikasteko esaten genduen atzo. Eta gaur esaten duguna da, esperantza ikastekotan barrutik hasi behar da. Beraz, azalean gelditzea, kanpokoaz konformatzea, ez da bide emankorra. Kontua da evangelioak ematen dizkigun mezuak odolera pasatzea. Nola pasa esperientzia hoiek odolera. Bistakoa da lan espiritual importantea egin beharra daukagula. Barruko balioak lantzen ez diren lekuan. Esperantza moteldu eta galdu egiten da. Barruko lana egiten badugu ordea, bizia edertzen hasten da. Konfiantza sortzen da, leialtasuna pozten da, ardurak hartzeko arnasa berria bizkortu egiten da. Barruko lan honetatik indartzen zaigun esperantzak bide egokian jartzen du gure jokabidea. Gure etorkizuna hasierako maitasunean daukagu, hartara itzultzeko barrenana lan ederra egin behar dugu atergabe. Hona hemen jaunaren mirabea, gerta bekit zuk esan bezala. Ederra zera Maria, eta jatorrizko errorik ez da zugan. Eta jatorrizko errurik ez da zugan. Zun Jerusalengo dirgaia, Zu Israelgo alaitasun. zu gure herriaren handitasuna. Zu beharrairen bitarteko. Oh, Maria, Virginia argitzu, Otoiz gure alde, Egin otoitz gure alde, Jesu Kristo gure jauna. Senideok, esperantza barruan hasten eta hazten da, eta barruko argia behar dugu barruko lan hori egiteko. Eskaditzagun espirituaren doainak fededun eta gizaki bakoitzaren bizibidea argitu eta aberasteko. Jo dezagun uste honez jaunaren gana gure barruko beharretik. Esperantzaz beterik esan dezagun entzun jauna gure eskariak. entzun jauna gure eskariak. Jauna, zure fededunentzat beren barrua atergabe berritzeko ahalegina eskatu nahi dizugu. Ez dezatela ahaztu barrutik hazten dela esperantzaren landarea. Esperantzaren zuztarrak indartu ditzatela, Elizarentzat zure espiritua eskatuz gogoz esaten dizugu.
entzun jauna gure eskariak. Jauna, badakizu gaixotasunak pertsona askoren bizitza etsipenera eramaten duela. Gure gaixoentzat sinismen sakona eskatzen dizugu, itxaropena izan dezaten. Jauna, gaixoentzat osasuna eta barneko baretasuna eskatuz, gogoz esaten dizugu. Entzun jauna gure eskariak. Jauna, badakizu mundua zenbat gatazka odoltsuak eta zenbat miseriak pobretzen duen. Ukraina, Siria, Palestina, Afrika, zenbait ezbehar gertatzen den bazterretan. Jauna, munduaren biziezina, senietasunez ondu dezazula eskatuz esaten dizugu. Entzun jauna gure eskariak. Jauna, Mariari espiritua eman zenioz zure doainetatik bizi zedin. Emaguzu Mariaren barnetasun sakona, bera bezala gu ere zure semearen presentziak edertu gaitzan. Mariaren babesaz posturik itxaropenez esaten dizugu. Entzun jauna gure eskariak. Jauna, zuk badakizu zer eta zenbat behar dugun. Zuk badakizu gure eskasian doaina sortzen. Zuk badakizu eriotzean bizia sortzen ere. Begira jauna zure herri honi eta emaiozu esperantza ederrerako espiritua. Hala eskatzen dizugu Arantzazuko Andre Mariaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, estes nostra salve. A te clamamus, Jesús Virgie, a te suspiramos, gementes et flentes, in a lacrimarum valle. Ella ergo advocata nostra, y los tuos misericordes oculos, et nos converten. Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Otoiz gure alde jainkoaren amagon errek. Jesu Kristoren aginduak irabazi ditzagu. Maria bitarteko jaunaren grazia lagun dakigula beti. Amen. Arantzazuko ama Virginia zerukerrek handia, kendu pekatu lanen arantzak eman jaunaren grazia. Eman jaunaren grazia. Agur zeruen edertasun
Aguran